Kaixo artistak, bideoak YouTubera igotzen ditut, euskeraz egiten ditut, eta azpitituluak egitean, sekulako lana da. Orduan, Elurriarrek aditu aukera jarri du, guk azpitituluak, euskaraz, gaztelaniaz eta beste hizkuntza batzuetan jartzeko. Interesgarriena guretzako, nik audioan euskaraz egiten duana gero euskaraz, eta gaztelaniazko azpitituluak sortzeko hainbeste denbora ez emateko. Beraz, esteka bidez, bideoa jartzen dugu, eta hor, aukera dago. Adibide bat daukaguia landarena, oso bideo simplea, baina baitu justo orain geiketak bururakoekin egin dut, eta zein editatuko dugu, euskarazkoa. Hemen editatu, ja itzuli zuzenean ez lehenengo editatu behar dut, nola grabatu den euskeraz. Eta ikusten duzuenez, entzuten da, kauz artista hemen gaude batuketa bururakekin egiteko prez, baina non dago batuketak egin dezago magia, orduan hor dago nik egindako bidez. Hemen gauden, Begiratu zelako interfaz ona, nola kalkulatzen duen berak dana ondo, orduan, nik orain egingo duana izango da editatzea. Beraz, itxaron pizka bat, etzenukete imaginatuko zelako lana den hau YouTubeen bertan egitea, zuk idaztea, aukeratzea nondik nora, eta bitu erriminta honekin, tresna honekin zein ondo. Adibidez hemen, bai hau, maiuskulas jartzea, lehen batean txaran, esan dut txaran hori kentzea, eta horrela jarraitzea, baina bestetik, zoragarri dago eginda, Azkenean adimen artifizialarekin egiten ari dira, Elurriarrekoek, hizkuntza teknikareak, pilo bat urte, pilo bat hamarkada daramatzate, behitu adibidez hemen, akats bat dago, ara joango gana behitu, bat barrekoak, baina bakarrik 5-3, 8, bat, gehi 5, 3, non dago, gehi 5, 6, eta 6, 8, norbaitek behar badu, egin horrela, bat, gehi 5. Ikusten duzuenez, hortzen nago, ez hori, klikatu dut espazioa hor, eta ni nahi nuena justo beherago dago, orduan topatu behar dut. Hau adibidez, hau, koma dagoenez ez dut jari behar. Zazpi sortzi, behitu adibidez hemen, 10, maiuskula berriru, ez kontrolatze, maiuskatze, eta horrela ibiltzea. Adibidez hemen, justu esaten du, anoa pizka bat atzera, ega nola esaten duen. Gehi 5, gehi 6, lararo peba bat. Hemen nahi baldin badut, gehi hori jarri beharrean, jartzea plus bat. Olako zer. Olako detaileak azpitituluetan, eta oraintxe ikusiko duzuen nola automatikoki dana itzultzen den, hori ere, telita, zein ondo egiten duen. Adibidez hemen, indaba hitza ez du hartzen begiratu. Arrauek, indaba batekin, indaba jarri beharrean, 120, orduan, zuzentzen du, eta aurrera. Indaba batekin, eta ez ematen du, bai bigoa, ondo dago, beraz, zuek ere truko hau. Eta beste adibide bat hemen, dilista, atxez jartzen du, atxez esaten du, nik zuzentzen du. 20 dilista, eta 10 daba 10. Hemen esan nahi nuen 10, jartzen dut 10. Eten puntuak, 20, eta gero, dilista. Eta bitu, eta 10 daba. 20 dilista, eta 10 daba. Eta 10 indaba. 10 indaba, hau normala da, azkenean nire soinua entzutean mazelan ikusten den. Eta 10 indaba, 10rekoak, eta urtekoan ezkero dutzuei erabilgarria egin duzana, beste bat arte. Ja justo grabatu dut, eta orduan ja honekin orain, hartuko dut, gordeko dut, eta prest dago, hauek dira euskarazko azpitituluak. Eta gero automatikoki itzuliko du, eta biak izango ditut YouTubeen jartzeko oraintzera gutxiko dizuet. Horretarako hemen gordetzen dut, atzera noa, hemen editatuta ditut,
berez euskaraz prest ditut, deskargatuko dut. Hauze da YouTubek erabiltzen duen artxiboa gero kargatzeko, deskargatuko dut. Eta honekin batera itzuliko dut gaztelaniara. Hor esaten dit, komenigarria dela nik berriro, nik editatzea editatu dut. Baina, itzuliko du, itzultzen ari da, eta horrein ikusiko dugu. Bi artxiboak YouTubeen erakutsiko dizkizuen. Zin egiten dizuet segunduak baino ez direla izan, ikus dezagun nola geratu den, editatu, eta hor ikusten da berriro, nola egiten dudan, ezta? Kaixo artista, hemen gaude, batuketak bururakoekin egiteko prest. Baina, hemen gaude batuketak. Benetan eske negarre euskartzeko zorian nago, eske ez dakizu zenbat minutu, zenbat ordu, zenbat egun eman ditudan, ni ditudan bideo batzuk, 5 minututakoak adibidez hau, itzultzeko. Hau agian ematen nituen pare bat ordu, eta orain hau, 10-15 minututan eginda daukat, eske da, eske behitu. Behitu ze ondo, gainera normalen euskaratik gaztelaniara, gehiago kostatzen zaio, kuriosoa da, baina behitu zein ondo. Gero ere hemen, esaten dizu agian luzeegia dela, orduan kontutan hartzeko, baina ikusten dut adibidez hemen, behitu. Bateko daude, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Claro, ¿cuántos unos hay bat? No, ¿cuántas unidades hay? ¿Está? Pues horako detaileak oraindik editatuko dut, eta esan dizuedana. Hemen jarri beharrean, ¿cuántos unos hay? No sé qué, pues cuántas unidades hay y las cuento. Bateko daude, 1, 2, 3, 4, 5, Bestela oso bestea oso luzea zen, eta gero jarritzen du gainera oso horreza da, zebitu. Adibidez, hemen si reemplazar. Ordezkatu, agur. Pues hori, pues, en vez de si reemplazar, sí. Sustituimos unidades por una decena. Niño, azkenean nire asmoa da gurasoek ere ikuste edo umeek euskara inbestez baute bermatzen, egitea. Hori, adibidez hemen jartzen zuela en decimales, pero no son decimales, sino decenas. Pues dira akats oso txikiak normalak itzultzen duzunean. Zentzelgu? Eta ea batu 10, baina bakarrik 5. Adibidez hemen, y a ver, va de línea, que luego hay que sumar las decenas. Pues eso lo pongo, lo jartzen dut, ordezkatzen dut, eta listo. Beitu, 10, baina bakarrik. batu 10 baina bakarrik, pues, ezabatzen dut hau. Hauze. Igual. Las decenas. Hau kentzen dut. Begiratu nola geratzen den. Eta ea batu 10, baina bakarrik 5. Ikusten zera belgarri, eske honekin egiten dut tita. Ja uste dut dena prest daukadala, beraz, gordetzen dut, eta ja, atzera noa, eta deskargatu ditzakegu biak. Euskarazkoa, eta gaztelaniazkoa. Orduan YouTubeen egonda, azpitituluetara noa, lehenengo gordetzen dut hori aldatu darako, azpitituluetara noa, gehitu hizkuntza bat. Bueno, ez, euskaran ja badaukat, jar dezaket zuzenean. Zerreza kargatu fitxategia, egin aurrera, eta mendakit ES eta EU. EU, bueno, ia deskargatuta neuka, baina eta hor berez, funtzionatzen du. Argitaratzen du. Eta gero beste hizkuntza bat gehitu, gaztelaniera, eta hor gauza bera. Kargatu fitxategia, sinkronizatuta, eta ez, hementxe dago. Irekitzen du, eta hortxe dago. Baina behitu, eski hau zen nik egiten nuen, eski Kaixo artista, hemen gaude, batuketak bururakoekin. eski ezin dut sinetzi. Zelako lana, oso da bat. Dena, sinetzi bez. Aia berez, azpitituluak prest daude, hori bai. Gero nahi baldin badugu gaztelaniazkoa
horrela egon beharrean gaztelaniaz ere egoteko gurasoek ulertzeko, eta horrela. Eta beno, zuek ikusteko argitaratu, eta ja bideoa prestaukat. Orain gustatuko zaidana izango da hemen, jartzea aurreko bideoan jarri nuen moduan, hementxe. Eluiara ditu aplikazioarekin azpitituluak transkribatuta. Eta gorde. Beno, espero dut zuentzako erabilgarri egin izana. Azkenean haiek doainik 5 minutu ematen dizkizuete, eta gero pizka bat ordaindu behar da minutuak lortzeko, baina nire ustez merezi du azkenean denbora delako. Eta gero bestela, Eusko Jaurlaritzan bazaudete eta Eusko Jaurlaritzan esatea aukera dagoen euskarari sekulako bultzada emateko hori lortzea. Batzutan korrika, euskara egun, euskaraldia eta guztia, baina holako gauzak, holako edukiak ere euskaraz baldin dauden, nire ustez asko pillo bat lortzen da. Ea poliki lortzen dugun. Beno, erabilgarri egingo zaizuelakoan, aditu.eus, ogoratu zalantzaren bat eukitzekotan, nire kanalean jarri, Instagramen, edo hori. Beste bat arte